San Pedro jaia bihar. Ondarru Lekito lasterketan izena emateko epea zabalik. San Pedro jaia asteburuan zehar. Eta amaieran erreportajea, eguzki dantza. Eguraldiak udako itxura hartuko du eta zapatuan baliteke 30 gradu zentigradu izatea. Bihar ospatuko da San Pedro jaia, eta Lekitorentzat hain berezia den egun honetan, hainbat jarduera izango ditugu. Alde batetik goizean 10:00 meza nagusia egingo da, eta ondoren San Pedroren omenezko prozesioa Lekitoko musika bandak girotua. Honen amaieran antzinako ohitura zaharrari jarraituz, San Pedroren irudiarekin kilinkalakoa egingo da portuko santuaren aurrean. Noski, honen segidan, kaxarranka izango dugu. Antzinako dantza ikusgarria Euskal Herrian egiten den bakarra da, eta San Pedropean dantzatu ostean, kofradia aurrean ere dantzatuko da. Eta bukatzeko 12:30 aldera, Lekitoko etorkizuna dantza taldeak eguzki dantza edo Lekitoko emakumeen aurreskua dantzatuko du. Belaunaldiz belaunaldi dantzatu duten soka dantza hau, San Juan egunean ikusteko aukera ere egon zen. Udaletik honen amaierako erreportajean ikusi ahalko duzuen bezala. Irailaren 22an ospatuko den 3. kostaldeko lasterketa aurkeztu du tximista atletismo taldeak. 16,1 kilometro izango dituen lasterketa hau Ondarrun hasi eta Lekiton bukatuko da. Gainera parte hartzaileentzako autobus bereziak jarriko dituzte Ondarrura joan edota Lekitotik buelta egiteko. Pentsaten dugu lasterketa politxa dela, bentsat lurralde mailan leharti bai mailan, halako lasterketa bat egitean herri eta ezberdinak eta sentsibilitate ezberdinak batzen da bezena, ez? Sailkapen nagusixen lehenengo 3 emakumiek eta lehenengo 3 gizonezkuek euko dabe sari metalikue eta oroigarrexe, eta baitxe leharti bai mailan be egongo die sarixek. Izena emateko epea ere irekita dago jada. Eta irailaren 20a izango da azken eguna. Parte hartzeko sartu, www.errikrosa.eus webgunean. Hori bai, plaza mugatuak egongo dira, eta izena ematean 15 euro ordaindu beharko dira. Informazio gehiago, www.tximistatletismo.comen. San Pedro jaia bihar izango da, baina ospakizunak hasita daude jada. Gaur izan ditugun jarduerez gain, bihar, arratsaldeko 4:00 frontoian, Lekitoko 13. buruz buruko esku txapelketako finalak, eta baita pala eta zestako finalak ere izango ditugu. Iluntzeko 8:00 danborrada herrikoia egongo da, eta gaueko 10:30 suzko zezena plazan. Zapatuan, San Pedro txiki egunean berriz, mota askotako jarduerak egongo dira. Hoien artean argazki lehiaketa, zingan txapelketa, nola ez, buru handiak, Don Terentzio eta Doña Tomasa kalerikale, irrintzi txapelketa. Gainera eguerdiko 12etan, salazoi eguna ospatuko da plazan. Eta ordu 1:40 Kabanako langilei omenaldia egingo zaie udaletxeko eskileretan. Eta arratsaldean kilinkala igeri lehiaketa, kirol talde kantolatuta sardina erreak musikaz girotuta, eta amaitzeko domekan, San Pedro baltza egunian, enbarkazio tradizionalen itxasoratzea, Maria Antonia batelaren botadura, eguzkilore jubilatuen abesbatza, lora eskaintza, San Pedro baltzari, eta txapela buruan eta dantza munduan ikuskizuna izango ditugu. Kukai dantza konpainiaren Oskara plazara ikuskizuna uztailaren 27an. Ikusgarri aretoan ikusi ahalko duzue iluntzeko 8:30.
Eskuratu zure sarrera datorren astelenetik aurrera Kulturretxian edo Traola Estudioan 10 euroren truke. Ez galdu aukera. Si quieren hacer esto, tendré que jugar sucio. Es exactamente por lo que está aquí. Sicario, el día del soldado. Ameriketako Estatu Batuak eta Mexikoren arteko mugan, legerik gabeko eremua edatzen ari da. Gainera, terroristekin trafikatzen hasi direnetik, droga kartelen aurkako gerra biziago zendoa. Guda honi aurre egiteko, Matt Graver, agente federalak, Josh Brolinek, Alejandro Silich, Benicio del Toro, aholkulari misteriotsuarekin eratuko du taldea. Suerte. La suerte no existe a este lado de la frontera. Gaur eguraldiak hobera egin du. Haizeak mendebaldetik jo eta temperatura maximoetan. Ez da aldaketa handirik izan. Bihar eguzki tarte politak nagusituko dira goizean eta arratsaldeko lehen orduetan ere bai. Ondoren, ezegonkortasuna areagotu eta trumoi zaparradak bota ditzake. Ego ukituko haizeak temperatura maximoen 3 edo 4 gradu zentigraduren igoera eragingo du. Asteburuan giro eguzkitsua eta udako temperaturak izango ditugu. Beroenak larun batean espero ditugu ia 30 gradu zentigradurekin. Beroaren ondorioz baliteke kaitz hodeiren bat garatzea, baina orokorrean giro eguzkitsua gailenduko da. Igandean eguzkia gehien bat, baina haizeak iparraldetik jo eta ondorioz brisa sartu eta temperaturek epeltzera egingo dute. Urrengo asterako temperatura maximoak 25 gradu zentigradu bueltan, eta ez da euririk aurre ikusten. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Ekainaren 24an, San Juan egunian, etorkizuna dantza taldearen eskutik, eguzki dantza jaia ospatu zen. Mendeetan zehar egin den aurresku honetan, belaunaldi ezberdinetako emakume lekitarrak izan ziren protagonista. Bai, onarte horien izan da beti San Pedro egonean, baina aurten tradizioa berreskuratu nahi izan dugu egin da orduan, udako solstizizuaz batera horien dugu San Juan egonean lehen egiten zamoan. Da horretarako 60 emakume batu izan gara, da 3 aldiz egiten da, eguzkiz da urteten daoela, zeru goizan daoela, da eguzkiz da eskutaten daoela. Da urten lehenengoa goizeko 6 herriretan izan da, soka bakotxean hori izan dira, 12 emakume. Bezperako sugarrak amata ostian, gure ama eta mumen antzera urten gara plazara dantzan eitxera. Herri osoko emakumiok batzen gaitxun sokia, ari ja, eta ez daizen. Gaur, tradizioa bakarrik hiltz moduan hartun da, herriko edade desberdinetako emakumia batu gara. Geure geuria dan dantza oneri dagokizon lekua, eta benetan benetako zentzua, eguzkizari berari dantzan eitxia, bueltan emoteko helburuagaz. Lehenengo aurreskua 12 emakumek dantzatu zuten goizeko 6:00 eguzkiaren irteerarekin batera. Eguerdian, ordu batetan, 1953tik gaur egun arte dantzatzen aritu diren 60 emakumek bete zuten plaza, eta denek batera dantzatu. Gainera, dantzari batek abestuta, askorentzat ezezaguna zen dantza honen melodiak duen letra ere entzun zen. Ondoren bigarren dantzaldia egin zuten 12 dantzarik. Bukatzeko, iluntzeko 8:00, eguzkia izkutatzean, 3. soka dantza osatzen zuten 12 emakume irten ziren plazara.
Belaunaldiz belaunaldi dantza herriko jau mantentzea lortu duten emakume guztiei zuzendutako omenaldi honetan, Lekitoko itxaropena txistulari elkarteak eta Lekitoko musika bandako txistulariek jo zuten aurreskuaren melodia. Etorkizuna dantza taldeak oraindik aurrera, San Juan eguna asteburuan denean, iguzki dantza jaia ospatuko du aurten egin duen moduan. San Pedro eguneko emanaldia betiko moduan mantenduz.